txikinetik ikusi dut lasterketa hau, eta ni txikitan profesional zira pentsatzen nuen, ez? Eta hor egotea, txikitan ikusten nuen hain urruti, eta hor egotea azkenen izugarria. Bai, azken 2 urtetan ez da lehiatu Bidasoko itzulia, eta orain berri zia lortu dugu karrera aurrera ateratzea, eta bai, polita izango da ez, nire 3. urtea da, baina gogotxo hartuko dugu. Bai, oso berezia, gainera hori erranduzuna. Holako maila dagoen lasterketetan, oraindik politago ez. Ni gogoratzen nahi txikitatik itzuli hau ikusi dudala, beti lehenengo etapa eta azkena ikustera joaten nintzen lagunekin edo familiarekin, eta aurten nire burua hor ikustea pausu handi bat izango da. Bai, hori da, hasieran Irundik atera eta Elizondo aldera joaten da. Hori nahiko laua da guztia eta errepetxo pare bat badira bidean. Baina hori ihesaldiak egiteko aproposa izango da. Eta behin Elizondora iritsita metabolanta pasatu eta gero Zigaldera igotzen da. Hor ja itzuliko lehenengo portua aurkitzen da. Berez ez da oso gogorra, baina ikusiko da ez. Azkenean zer ritmo jartzen duen jendeak. Eta gero ja portua pasatuta gero, Irrisarri aldera joaten da, eta hor ja bai, bukaera gogorra espero da. Hasieran igual ihesaldiren bat egingo da, eta oso jendetsua ez bada ez du arazorik emango. Eta gero ja bukaerara begira, talderen bat jarriko da kontrolatzeko nahian, eta Irrisarrira ja eskapadari gabea jatuko gara, eta ja gora topera. Bai, beti badago ibilbidea ez, errepide kontua ez da. Azkenean gogoa baldin badago eta jendan imantzen bada, beti badago aukera tropelari impulso hori gotatzeko ez. Baina bai, hemengo errepideak egia da zabalak eta zaila dela. Hasiera batean Zigara joango da eta hor eskapaentzako aukera egongo da gu bezalako talde bat ikustera emateko, eta nik uste hor egongo dela gure eginkizun nagusia. Nik uste Jaizkibel ihesaldi batek hasiko duela, baina ja denbora gutxikin grupoaren presioak denbora kenduko direlako, eta gero Jaizkibelen nik uste erritmo oso altuan igoko dela, azkenen bakarrik mendate hori dagolako gogorra benetan etapa hortan, eta hor 20-25 pertsonako grupo bat egingo dela, eta hor ikusiko da nork ez duen irabaziko, baina zeinen artean egongo den azkenen itzulia. Guadalupera iritsi arte erradura pare bat daude, eta hori ezagutzea oso garrantzitsua izango da, euria egiten badu batez ere korteak egin daitezke. 3. etapa nik uste lasterketa irabaziko duena etapa irabaziko du. Oso lasterketa gogorra izango da, motza, baina portu asko dituzte, Aritxulegi, Agina, San Marcial eta Erlaiz, eta ni uste azkeneko San Marcial eta Erlaiz igoerak lasterketa guztia puskatuko dutela eta indartsuenak lasterketa jokoan egongo direla. Nik uste generalean egun horrela iritsi arte lehenengo eta bigarren etapan egongo direla igual 20 pertson 10-15 segundutan, baina azkeneko etapan dena aldatuko da. Igual generalean 15garren nijoan pertson bat hanka onak izaten baditu eta ondo igotzen bada, lidertza eta etapa irabazteko aukera asko izango ditu. Orduan, etapa horri generalari iraultza handia eman aldio. Bai, nik uste Txamartziaren joango direla talde handi bat, baina 15-20koa, eta gero ja Erlaitzen dena utziko direla, batetek, eta zu esan duzun bezala, Erlaiz oso mendate gogorra da. Ez da oso luzea, baina gero gore iritsi eta gero beste 3-4 kilometro lauak gelditzen dira, hanketan mina asko egiten dutela, eta ni uste hor karrera dena utziko dela eta Irunera batera iritsiko direla. Oso ezaguna den lasterketa da,
eta bueno, jende hainbesteko niveleko jendearekin korritzea azkenen pentsaraztea egite dizu, ez? Bai, hori da. Azkenean guretzat oso buelta importantea da, zeba etxekoa da, baina ere ikusi behar da dagoen palmaresa, denak izen handikoak izan direla, eta oso garrantzitsua da sub-23 mailako itzuli hau, guretzat talentzat dena emango dugu, aber zer aldegun lortu eta alden lasterketa hoberena egingo dugu. Bai, oso berezi izango da, eta nik uste bizikletan izango dudan esperientzia politenetako bat izango dela.